Lehenengo hontan azaltzen da, bueno, zer dan emakunde, Eusko Jaurlaritzaren erakunde bada, eta nola bere sustapen lan horretan sustatu, ero egin behar du ere, hezkidetza, ero gizartean, zeharka, hezkuntza zaila, nolabait, eraginez, baina baita ere zuzenean, gizartean, eskoletan, eta bar. Bultzatzen du hezkidetza zean, hainbat lan egiten, hainbat lan diferente egiten. Orduan, ikerketak egiten ditu, arauak, legeak, tal, alduen neurrian bultzatzen ditu, eta baita ere ditu programa batzuk urte hauetan zehar, emakunde sortu zenetik, hezkidetza lantzeko eta bultzatzeko erabili izan ditunak. Hoietako programa bat da nahiko. Hezkidetza ulertuta, beti ere zeharen barruan, emakunde eta nahiko programaren barruan, ulertuta pertsona bakoitzaren garapen osoa nolabait bultzatzeko hezkidetza edo heziketa, autonomia lantzeko, erantzunkizuna lantzeko eta giza eskubideetan oinarritutako harremanak bultzatzeko programa edo hezkidetza edo heziketa dala ulertuz. Berez, gure gizartean dikotomia hori gizonezko emakumezko eta bakoitzari gizartean, komunikabidetan, hainbat arlotik datozen mezu edo diferentzia edo desberdintasun horiek estereotipo rol horien kontra nolabait, horien gainetik, horiek ezabatu nahian, eta bi rol, bi dikotomia hori nolabait apurtu nahian, norbera pertsona bezala alduen eta neurri guztietan garatzeko almenak eta zeak emanez. Bueno, badu, baita ere bere hasieratik programa honek eta emakunderen jarduerak, emakumeen violentziaren aurkako intentzio bat, jardun bat. Eta hori jasotzen du nolabait egon direlako, kronologikoki, baina batera ere gure gizartean oraindik ere badaude, esplikazio diferenteak eta indarkeri horri buruzkoak, eta segun nolakoa den esplikazio hori, ba egiten diren programak, ekintzak, jartzen diren neurriak, erabatekoak edo bestekoa dira. Hasiera batean eta oraindik gure gizartean ere, oraindik badauden batzuk non pentsatzen dute arazoa direla pertsona batzuk. Individuo batzuk non burua galdu duten, ez dakit alako edo nolako sustantzia konsumitzen dituzten, eta bar, ero batzuk dira, eta orduan hori ulertuz, horrela ulertzen badugu, ba, pertsona horiek neutralizatzeko neurriak, nola baita esateko, aplikatu edo proposatzen dira. Dana den badaude pertsona asko ero edo burua galdu dutenak eta ez dituzten ez dutenak indarkeria erabiltzen, badira indarkeria erabiltzen duten askok burua bere lekuan, finez, eroak ez daudela, bintzat, direnak, sustantzia konsumitzen ez dituztenak, eta bar, esplikazio horrek ez du benetan azaltzen gertatzen dana gure gizartean. Bada beste esplikazio bat egon zan, eta badago oraindik gure gizartean, batzutan komunikabidetan, eta bar, non esaten dan, harremanak, bikote harremanak direla, ba, gaixorik daudenak nola baita esateko. Eta esplikazioa dela, ba, bikote batzuen joku arauak, ba, en fin, permisiboak direla, beste batzuena baino, bikote bakoitzaren gauza dela, eta ero, egoerak bikote horiek, ba, segun nolako maila sozioekonomikoa edo kulturala duten, ba, horrek ze eragina duela, eta orduan neurriak, interpretatzen badu horrela, neurriak eta programak ere hortara nolabait bideratzen dira. Baina badaude maila soziokultural eta ekonomiko guztietan tratu txarrak eta lako egoerak, badaude era askotako bikoteetan, ondo eramaten diren akakotzen artean jendeen ingurukoen hitzak entzuten baditugu, eta bar, beraz, esplikazio honek ere beste asko arazoekin edo hobedo bestea, baina inoiz nolabait jokaera horiek garatzen ez dituztenak, berriro ere esplikazio honek eta ze honek ez du ematen. Orduan, bada hirugarren bat non esaten duen gure gizartean eta justu dikotomia hori eta rol eta estereotipo horiek eragiten dutela, ba, paper dominante bat eta paper dominante hortatik, ba, violentzia bat, estrukturala, gizartearen arlo guztietan, gizartearen esparru guztietan, eta kontinuo horretan, izeberkaren bekalde handi horretatik, gero sortzen dira izeber punta
batzuk noizbehinka fenomeno gordinagoak nolabait, baina azpian guzti hori dutelako estereotipo, generoko estereotipo horietan eta dikotomia horretan oinarritutakoa. Eta orduan horren aurka nolabait sortzen dira nahiko eta beste programa asko. Horrek esplikatzen duelako asko hobeto gertatzen dana, eta horrek ematen duelako asko hobeto prebentziorako bidea. Nolabait beko zea guzti hori kontra egin eta jea guzti hori kenduz. Bueno, hau dana bi ikasturte hauetan jungo gara aztertzen, esparru diferentetan nola ikusten den eta nola ematen den. Ikusten dezuenez, emakundeak hasieratik bere sorreratik urtez urte junda egiten programa, junda egiten hainbat gauza, eta iritsi da nolabait 2013tik ona programa hau garatzera iritsi zen. Aurretik egon zen pareko izeneko beste programa bat, europearra, non hasi zian materialak egiten, non hasi zen bereziki bigarren hezkuntzako ikasleekin lan egiten, eta diagnostiko bat egin zen horren arira. Hor erabaki zuen emakundeak, bigarren hezkuntzara itxoin gabe, lehen hezkuntzan sortzen zirela hainbat gauza, eta lehen hezkuntzan lan egin behar zula, eta nolabait hasi behar zirela lantzen, estereotipo, rol eta desigualdade horien kontra nolabait, eta mentalidade hori aldatzeko eraginean. Bueno, orduan, horaz izan nahiko, kate luze baten azken begia gara, momentu honetan bi ikasturte hauetan elkarrekin lan egingo dugunok, eta ikusten duzuenez hasieran bakarri bosgarren zigarren mailan egon zan, gero hirugarren laugarren mailan, gero lehenengo bigarren mailan, esperientzia horietan materialak joan zian egiten, eta aztertzen eta aldatzen eta bar, eta gero ja 2013tik ona, baina material guztiak, ziklo guztitakoak ja eginak egonda, baina ziklo guztietan aritu gara. Hori ikusten dituzue zenbakitan ere, ba, zenbat ikastetxe egon diran, ehunda malaute ezberdin, baina asko errepikatu egin dute ba, urte batzutan ziklo batean, beste urte batzutan beste ziklo batean. Bueno, lehen izaskunek esan duen bezala, emaitzak onak izan dira, eskolek normalean oso ondo baloratu dituzte, eta badago hor jarraipen bat, behin ikasi eta behin programa ezagututa eta bere garatu dutenean, ba, eskola batzuk jarraitzen dutela programarekin, eta berriak neurri batean, edo landu ez duten ziklotan eta bar, ba, bi urtetik bi urtera biltzen gara eta jarraitzen dugu lan egiten. Aipatu duen bezala, guk ebaluatu egiten dugu dana, barruko ebaluaketa bat egiten dugu, jardunaldi hontatik hasita, mintegi guztiak, material guztiak, unitate guztiak eskatuko dizkizuegu, zuek baloratuko dituzue, eta zuen esperientziaren balorazio hori beti jasoko dugu, baina kanpoko ebaluaketa bat ere egonda, bi bidar eginda, Euskal Herriko Unibertsitateak eginda, 2017-2019 eta 2010-2012 egin zian hor, ebaluaketa batzuk kanpokoak, eta pixka dia material guztiak eta zeudela, ikusita, azken hau, eta bueno. Orduan, bueno, hor ikusten dituzuak, nabaritu denbora gehiagokin irakurri dezakezue, baina nolabait programak ematen duena konparatuz gainera programa lantzen ez duen taldeekin eta bar. Orduan, lehen izaskunek esan duen bezala, emaitzak badaude. Ez nahiko genituzkena danak, inoiz ez da tortilla batetik bestera buelta ematen, baina aldaketak bai. Bai ezagutza aldetik, terminologia eta hori eta kontzientziazio aldetik, neska mutilen kontzientziazio eta aldetik, baina baita ere portaera eta jarreren aldetik. Eta orduan adibidez, ba, ikusi izan da autoestimua eta autokontzeptua eta goraka egiten dutela, bereziki nesken artean, programa landu izan dutenean bi urteetan jarraian, baita ere mutilen artean empatia maila eta indar gora eta indarkeriaren erabilera bera, bueno, ez bakarrik esaten dana, baita ere egiten dana neurri batean, askotan ez nahi aina, baina neurri batean kanpotik neurtuta ikusi dira aldaketa horiek eman direla eta emaitzak egon badaudela. Bueno, programa labur presentatuz, hiru ziklo dira eta ziklo bakoitza dauka bere logoa, baina ikusten dezuenez nahiko antzekoa dira logoak, beti dago eskerreko alde bat gorrian edo grisean eta eskumako alde bat berdean. Erdian dago nahiko nolabait. Nahiko nahi du begiratu gaur egungo errealitatea, gorrian edo grisean dagoen errealitate hori,
aztertu, hausnartu, eta pentsatu berdintasunetik ezin zer egin dezakegun hobetzeko, berdeago izateko nolabait. Eta ikasleekin beti hizkuntza hori erabiliz, neurri batean metodologia biztan geratzen da. Dagoena ikusi, behatu, aztertu, generoren azterketa egin, eta horren ondorioak erabiliz, alternatibak bilatu eta beste modu batera lan egin, beste modu batera enfokatu gure eskolako lan hori. Aipatutako numeroak pixkat osatuz, bi ikasturte hauetan, printzipioz izena eman da dakazute 36 ikastetxe, 4.000 gorako ikasle, ikastaldeak, hori ikusten dezue, lehen maila, bigarren maila, hirugarren maila, mailaz maila zenbat ikastetxetako zenbat ikastalde, eman duzue izena, eta lurraldeka eraz zenbat ikastetxe dauden. Hau da zerrenda, oraingoz daukaguna, pues, Arabakoak, Gipuzkoakoak, bueno, 6, 5, eta Bizkaikoak gehienak, 25. Dakazute zerrenda, eta ez dugu hemen, ez gara gehiago geratuko. Baina eskolak danetatik daude, daude publikoak, daude itunpekoak, herri txikikoak, herri handikoak, eskola oso handiak, 3-4 lerro dituzuenak, unitarioak edo oso txikiak, danetatik dago, eta beti egonda, eta hori izan da, nahikoren alde haundi bat. Oso bolaratu izan dana beti, ikusteko egoera oso diferenteetan, familia oso diferenteekin, ba, nola landu daiteken, ze gauzak ikusten diren, ez diren ikusten, zentzu horretan, anistasun hori beti oso ondo funtzionatu izan du. Bueno, hemen helburuak beti hiru zutabeekin lan egingo dugu, irakasleak, ikasleak eta familiak. Familiena izango da zailena eta aulena neurri batean, baina programa honetan beste gauza askotan, beste programa askotan bezala, eta besteak indartsuagoak izango dira, irakasleenak eta ikasleenak. Metodologia aldetik programa erresa da, oso erresa. Hasieran asko dirudi, gauza asko direla dirudi, baina hiru hilabetero sistematizatuta dago, eta hiru hilabete errepikatzen denez neurri handi batean formatoa eta lan egiteko modua segituan hartzen da, oso erresa da, oso erresa zabaldu daiteke kurrikuluneko beste arroetara. Hasiera batean tutoretzarako, ero normalean tutoreek eta tutoretzarako eta horren erabili izan dute, baina oso erresa zabaldu izan dute eskolako beste esparru guztitara. Daude hainbat jarduera, pues, hizkuntzan erabiltzeko, edo musikan, edo plastikan, edo hainbat arlotan, edo gaur egun proiektu kalan egiten ari gara, lagero eta gehiago, ba, segun ze proiektua egiten ari garan ere, ba, edo hainbat proiektu sugiritzeko, edo ideak ateratzeko, ba, materialetan ere aurkituko dituzue, gaiak, bitartekoak, eta bar, bide horretatik ere, berez, oso errez txertatzen da, edozein eskolako ohitura, metodologia, errez egin daiteke uztarketa hori. Ziklo bakoitzean idea nagusi badago. Adine neska mutilen ikasleen adina kontutan harturik. Orduan lehengo bi mailetan, ba, beti da, nik badaki bakarrik, utzi dazu, nik aldut, bueno, ba, horren inguruan dago ziklo guztiko materiala eginda. Bigarrenean berriz mundua neurri batean ezagutzen dute, eta dana da beraintzat interesantea, kuriosoa, animaliak, planetak, dinosaurioak, txinatarrak, erromatarrak, bueno, ba, mundu hori ulertzeko edo aztertzeko materiala dira. Eta azkenekoan, baina familia eta familia barruko rolak, eta noiz jaio nintzen, eta nola, eta zergatik, eta noiz eskondu zinaten, eta zer, eta eskonduko naiz, ez naiz eskonduko, ez dakit. Lagun minak, lagun espezialak ere sortzen dira, ja din horretan, bueno, horren atarian daude, eta bizkat horren inguruan zentratzen da bi ikasturte ontako materiala. Hori unitatetan banatuta edo zatituta dago. Eta ibilbide badago ziklo bakoitzean, trimestrero, hiru hilabetero, erabiltzen dira unitate hauekin. Hori ikusten duzu, ba, lehengo ziklokoak, bigarren eta hirugarren ziklokoak, zeintzu dira, ze bidea egiten duten, eta ikusten duzuenez, guztiak azkenean, zeigarrenean, bukatzen dute elkar bizitza, ero bizikidetzaren inguruan.
edozein bidetik ere, azkenean hori dalako pertsona egiten gaituna, hori dalako edo programak eta eskidetza proposatzen duen gauza ardatz nagusi bat, dalako elkar arteko harreman horiek egon behar direla, egon behar dutela, eskolaren erdian, hezkuntzaren erdian, egunerokotasun hori eta beraien eguneroko bizitza hori egon behar dula hor eta hor duten harremanak eta aztertu, eta horregatik ikuste dituzue, hiru ziklotan bukaerako pausoa, bidekoa hori dela. Hori gauzatu da material batzutan, da gauzatzen material batzutan, eta material horiek erabiliz egiten dugu lan nolabait eskolaetan neska mutilekin. Material horiek, izaskunek esan bezala, lehen kutxa batzuk materiala fisikoki inprimatuta zegoen, horiek agertu zian, gainera azken bi urtetan alegin handi bat eginda dana digitalizatzeko, eta gaur egun dana dago interneten eta helbide horretan. Detaile guztiak material digitalena nola erabili, zer erabili, ze pausoak eman, hori dana jungo gara ikusten mintegietan, eta jungo gara ikusten mailaz maila. Adibidez, ostiran honetan izango da lehengo mailako mintegia. Orduan, lehengo mailako trimester ontako unitatearekin egingo dugu lan, eta hor sartuko gara, bakoitzak ekarri beharko du bere ordenagailua edo tableta edo dana dalakoa mintegira, eta sartuko gara eta erabiliko dugu, ba, neska mutilekin gero zuek egingo duzuen bezala, gu aleginduko gara hemen egiten alako saio bat, eta material guztiak zabaltzen, erabiltzen, ikusten, berez, detailetan gero sartuko gara. Baina, orain hemen irudietan, paperean ikusten den guzti hori, dana dago digitalizatuta. Azalpen txiki bat, bakarrik orokorra. Aurreko asteetan, pizka pelma izan gara, zuen atzetik ibili gara, konektibitate proba, egin ezazuen, mesedez, konexioa begiratu eskolarena, tal. Zein da kontua? Material horiek, digitalizatu dauden horiek, era diferentetakoa daude. Esaterako, dago bideoipuin bat. Vale, bideoipuina ematen diot, deskargatzen du ekipoa, deskargatzen tardatzen du denbora pizka, baina ia gero nire ordenagailuan dago, eta gero ia hori ikusteko ez dut konexio hori behar. Beste batzuk, kuadernoak, berdin, PDF batzu daude, bete daitezkenak, idatzi daitezkenak, argazkiak sartu, artxiboan, eta bar, baina horiek berdin, deskargatuko ditut momentu batean, ikasle bakoitza deskargatuko du berea, hor konexioa behar da, baina gero ja, bete eta gorde, eta bete eta gorde, eta hori ja norbearen ordenagailuan egiten denez, ja konexioa ez da behar. Hori egiteko konexioa Ziur Asko eskola guztietan dago, eta ez dago arazorik. Baina gero daude jolasak. Jolasa da familia karta. Jolasa da partxiz bat, domino bat. En fin, alako ikusiko jungo gara ikusten eta ezagutzen zea guztiak, material guztiak. Jolas horiek jolasten dira online. Hau da, denbora guztian konektatuta. Ordu betez jolasten badugu guk jolas batekin, loteria edo bingo bat daude batzuk. Egiten badugu hemen eta hori, ordu betez, ordu erdiz edo hiru ordu laurden, edo daukagun denbora ikaslekin daukagun denbora erabiliz. Bueno, denbora guztian egon behar dira konektatuta ekipoak. Eta denbora guztian jolasten ari gara elkarrekin. Baina horretarako, nolabait zarearen, interneten, dagoen servidore batekin egon behar dugu konektatuta denbora guztian. Orduan, behar da, konexio bat iraunkorragoa, estableagoagoa, email bat idatzita bialtzeko, gauza bat bilatuta, deskargatuta gero ja, deskonektatuta egoteko, baino, beste konexio tipo bat behar da. Eta probak bi urte hauetan egon garanean hau dana digitalizatzen, eskola batzuetan probak egiten egon gara, beraiei esker ikasi dugu, ikusi dugu guzti hau, eta ba hori da konektibitate proba egitea eskatu dizuegunean, hori neurtu nahi genuen. Noraino mantentzen dan konexio hori eta konexio hori ona dan, ez artxibo bat jetxi eta ia artxibo horrekin ja gero aritzeko, baizik eta jolasean hainbat ekipo konektaturik konexioa galdu gabe egon daiteken ala ez. Bueno, hor ikur hori bihali genizuen, testa oso errez da, lehengo gauza egingo duguna mintegietan izango da hau egin, eskola duzu egin orain arte, eta ikusiko dugu gero eskolaz eskola zehar azoa dauden, eraz dauden.
lehen izaskunek esan duen bezala, arazo tekniko komun batzuk aurkitu ditugu, eskola batzuk zuen berez konexioa ez da zuen eskola koordenagailuen artean. Arazoa ez da hori. Arazoa izan daiteke sare hori kanpoko interneten dagoen zerbidorearekin. Orduan, irtera hori hainbat eskoletan filtratuta dago. Eta instalazioan nolabait itxita dago, ba ez dakit, apuesta web tokitan sartzea. Edo pornografiako web tokitan sartzea. Edo jolasak dauden zerbidore batekin konektatzea. Izan daiteke. Orduan, horregatik ari gara pelmada ematen eta eskatzen zuei bialtzea azken pantalla ikusteko ze mezu ateratzen zaizuen eta horrekin alba dugu bas laguntzeko eta bideratzeko nola zabaldu, nola egin salbuespen bat jolas hauekin. Porque agian jarraitu behar dezue zarea itxita izaten jolasteko online, baina agian salbuespen bat jarri daiteke jolas hauekin zerbidore honetan eta jolas hauekin bakarrik konektatu ahal izateko. Horrela, esplikazio gehiago, detaile gehiagoekin emango dugu, baina, bueno, pizka eta saltzeagatik nola da egoera. Bale? Mintegietan, sakonki begiratuko dugu dena. Bueno, materialak lehen paperean dauden guzti hauek, artxiboak, PDF-ak aurkituko dituzue. Nahi izan ezkero, imprimatuar izango dezue. Baina, material askoa da, eta, bueno, hori bakoitzak ikusi behar du. Orduan, hori ez egiteko, nahi ez bada bentzat, ez egiteko, dagona da material guztia orain digitalizatuta eta ordenagailutan jolasteko modua eskaintzen dute. Danak, bai oka bat, eta okan fitxak eta fitxak aurrera doaz, eta dadoak sakatuta, dadoak agateatzen du numero bat, eta edo karta familia, karta joko bat, edo puzle bat, piramide bat egitea dana, danak daude prestatuta, pantailen bidez, interneten bidez egiteko. Beti, lehen esan dut, formato berbera dugu. Hiru hilabetero lehengo jardunaldi bat. Mintegiak segituak eta gero denbora lan egiteko ikasleekin eta familiekin. Ia eskola bakoitzan. Eta lan hori egiten duzuen bitartean, ba, gure laguntza, gure ez dakit, edozein aholkularitza, edozein galdera, edozein argibide egiteko bidea. Dana dago ordena esan dugun helbide horretan eta dana dago ordenagailuan ikusteko edo jaisteko edo imprimitzeko. Irakasleen gida bebai. Garai batean ezagutzen lehendik ezagutzen duzutenak eskola baduzue, ba hauek euskeraz eta erderaz daude, ba orain ja bakarrik hizkuntza batean edo bestean aurkituko dituzue, baina aurkituko duzue. Ipuinak, bideo ipuinak, lehen DVD bat sartu eta ikasleekin erabiltzen genuna eta ba, hori ere, sartuko gara, bilatuko dugu lehengo unitate didaktikoa edo bigarrena, eta aurkituko dugu hor, ipuinak edo bideo ipuina, eta hor, ahal izango dugu, deskargatu, ikusi, jarri arbela digitalean, edo proiektatu, edo guztiek jetxita bakoitza berea ikusten jun, nahi duzuen moduan. Eta jolasak, berdin. Beti irakaslea izango da lehengoa, eta irakasleak eukiko du kontrola partida azteko, denbora bat jartzeko, postakat hogei minutu. Pues hogei minutu markatu eta hogei minutu pasatzen denean jolasa bukatzeko. Bueno, hau dana, detailez jungoara ikusten. Orduan, irakasleak jarri martxan eta kontrolatuko du, eta gero ikasleek beste pantalla dietan ikusiko dute, ba, bingo edo loteria bat, edo domino bat orbeian, hau da, nola jolastu, jolastu beharrian maiaren inguruan paperakin eta fitxekin eta, pues, orain jolastu daiteke ordenagailuetan. Noski, ordenagailu bakoitzan egon daiteke pertsona bat, egon daitezke bi, egon daitezke hiru inkluso, segun ze ordenagailua diran, esan nahi etori eskola bakoitzak, segun ze bitartekoa dauzkan, eta momentu bakoitzan zer nahi dugun. Esango dizugu eta komentatuko dizugu, lehengo aukera eta bereziki lehengo bigarren mailan, izan daitekela arbela digitalean eta dano batera anjolastu, dano batera ikusiz eta komentatuz. Gero hori egin ondoren, ba, behar bada binaka, behar bada irunaka, elkarrekin gehiago hitz egiteko, hau dana, komentatuko du. Ikasleen kuadernoak ere berdin, hor daude. Eta
idazteko tokia badago, klikatu eta idatzi egin daiteke. Eta gorde idazten dena. Eta bakarrik ariketa bat egin. Eta hurrengo egun batean beste ariketa bat. Eta hurrengo batean beste jarduera bat. Eta argazkia eskatzen duenean sartzeko, argazkia sartu. Eta eskatzen duenean, hau da, jungo gara ikusten, baina dana lehen paperean zegoena, orain dago zean, eta egin daiteke zati bat egin eta gorde, hurrengoan zabaldu beste zati bat egiteko, eta bentaja horiek dute. Familiekin bilatzen dana da, neurri handi batean, sentsibilizatzea eta informatzea, eta neurri batean, ezagutzea egiten ari garana, eta hizkuntza bera erabili, eta albada ikuspegi berbera erabili. Zailagoa izaten dana. Beraien ikuspegia ere pizkat aldatu, eta guk landu nahi dugun eskidetza horretara pizkat hurbildu. Kuadernoa familiakoa ere berdin dago. Berez, hainbat eskoletan, ja familia ere interneten bidez, emailen bidez, bialtzen diezuen bezala, oharra, ba, kuadernoa ere bialdi zaiek zuen, etxean gero zabalduta egiteko, hau dana, estrategiak edo praktika eta esperientziak jungo gara ezagutzen mintegietan. Baina, bestea bezala, igual.